elkartasun oskailuaren inguruan. Ez dakit gogoratzen duzuen, urteetan egon dela elkartasun oskailua hor udaletxeko portaletan edo sarreran edo atarian hori pinita, eta etorri zen COVID garaia, hasikerako momentu horietan gainera pentsatzen genuen birusa ukimenaren bitartez pasatzen zela, eta orduan hor egon ziren bestelako erabakido neurri batzuk hartu ziren, eta hoien artean izan zen bebai oskailua kentzearena, bai? Baina ja denbora pasada, uste dut, batzar batzuetan niebesekin hitz egin genuela, porque eskolatik bebai janaria eta dana usten zuten hor, eta bueno, komentatzea ia planteatzen duzuen, edo planteatzen duzuen talde moduan, edo hori berriz ere martxan ipintzea. Ze euskizuen herrian oso harrera ona, gogoratzen baduzue, jende askok erabiltzen zuen, ze hori ez da bakarrik bazkaria edo janaria behar duen komila artea, behar hori daukan jendearentzat, ere zen elkartrukea egiteko janariarena, eta komentatzen duena ikastetxetik ere janaria da dana usten zuten bertan. Eta bueno, zen galdetzea, ia planteatzen duzuen hau ere martxan ipintzea.